Arantxa, nahi dezun ere trenea igo? Ez daki ba, Super ondo zainduko zaitut Vale, benetan. orduan bai. Eska, superbidaia polita izango da. Arantxa eta bio, bagoaz nire trenera! Zori nerekin, Arantxa. Eseri hemen lasai. Bitu irakasle zinenean bezala pupitretan jarrita. Gaur papelak ekarri ditut porque galdera asko neuztan zuri egiteko eta denak enitzen gogoratuko egiteaz. Orduan, bastare paperetan. Lehenengoa beti iten detena, ze kotxe daukazu? Nissan furgoneta bat. Furgoneta daukazu? Bai. En plan hippie? Ez da oso hippia, baina furgoneta daukat bai. Eta beti zu konduzitzen duzu? Ez beti. Hombre, sailburu bezala ez, bestela etxean bai. Bale. Zait? Atzeko kristalak beltzak dauzka? Ez. Ez. Beltza bea da, furgoneta beltza da, baina atzeko kristala kristalak normalak. Osa, que atzean ezin dezu hola lardaskan da ibili, zintzu barrako. Litzateke polita. Bale. Kenik jarri nizkion tintauta beltza ez lardaskan ibiltzeko, baina gero ja jendeak badaki zertara sartezean da, ez du merezi. Eta hippia gaina igual kortina jarritare oso... Kortinak. Bale. Nahi badezu, hola jumar dezuneako, hola, Igual, eramango diot, inkognito bai. jarri kortina txiki batzuk loradunak hola, polita gehitzea. Beste galdera bat, kontseillarien soldata publikoa da, baina asko kobratzen da? Publikoa da. A ber, egiten dan laneako, beste edozein lekutan bezala. Ez da ikaragarri ona, ez da txarra noski. Bale, erdibidean, konforme oteko moduan. Bueno, bai. Bale. Hirugarrena, irakaslea zinelan ikasleen artean ze fama zeukazun. Hola, en plan zorrotza edo... Bai, pixka bat bai. Bai? Bai. Jende asko botatzen zenun kalera? Ez zan beharrikan. Ez? A ber, ja, unibertsitatean kalera botatzea... Ja. Ez da oso egokia. Noiz eukidezu gehiago kalera botatzeko, irakasle zinenean eo parlamentuan batemat kalera botatzeko? Bueno, a ber, batzutan badira gauzak ez zaizkitzuna gehiegi gustatzen, baina ez dut uste kalera botatzea izango da nikan neurria. Baina, bai, batzutan pazientzia gaina, jun egiten zaizu edo pixka bat pasa egiten zea, baina... Tolerantzia behar dela. Bai, nik uste kalera botatzea ez dela neurria. Gaina unibertsitatean, baina norbait juntaizu adibidez despatxura kateatu dulako, eta zure despatxura jun esanez, jo, beira ez gautxarra pasanun eta neon ondegun hortan, eta aprobatu diozu? Aitzekiak asko izaten zian, bai, baina horregatik ezintun aprobatzen. Ez zenun aprobatzen? Ez, aitzekiak aitzekin. Norberak bere lana erakutsin behartzun, eta ondo egindakoak aprobatzen zuen, da ez zunak aprobatu, beste zerbait egin behartzun. Beti esaten duguna, ez dira aprobatu, ez dezu aprobatu, eta punto. Zin izan aitzakiarek onena jarri dizutena. Esan dezula, aguna da. Ez, horrela berezirik anez, beti esaten zan, ni badakit, baino ez dizut dana erakutsi, hobeto egitea baneukan, baino ez dut egin, o denborik ez dut eman, betikoak, ez zan horrela... Ez zan hola bat, hola diferentzia... Oso imaginatiborik ez zan. Ez, a ber, gogoratzen daizena okerrena niretzako irakasle bezala zan bat negarrez hasi zitzaidanean. Eta oso heldua zan, mutila zan, oso heldua, eta negarrez gelditzen zaizunean bulegoaren aurrean horrek bai ematen dizu pixka bat paloa. Baina zan aitzekia negarrez hasi zan. Eta ez zenion aprobatu ala ere? Ez. Ez, hori ez Bai, ez esan ziozun lasai, eta jazta. Bai, urrengoan egingo duztu. Edo zu ere negarrez hasita, listo. Bai, aukera bat. Nire ez da ondo, bale. Ja, hori hona da. Nei esan diate, txori txiki batek esan dit oso jostu nuna zehala. Bueno, badakit josten. Gustatzen zaizu? Bueno, bai. A ber, ez da munduan gehien gustatzen zaitena, baina bai. Zure arropak zuk arreglatzen dituzu? A ber, dobladilloak hartu, botoia josi, olako gauza bai egiten ditu. Nik ez dakit dobladillo bat egiten, eta hauek seguru ez, venga, gauzatingo dugu, klase emango dugu, bale? Arantxak erakutsiko dugu dobladillo bat hartzen, zorri honean mutilak. Baina antiko behar ditut, Antiak hui badu! Antienek ekarriko, oso. Gazte, gurekin ere saiatu ziren, hor plastikan eta ikasi genuen zerta. Arantxa, gaur ikasiko dugu zurekin dobladillo bat hartzen. Venga, ba. A ber. Orain zuzara lehen Ramon Rotetak egin duen bezala, txef, titarea non? Horrez zeintzen. Hemen? Hemen edo hemen. Artu behar da? Ikusi. Zuk ikusi nunca litzen zaizun ondo. Egia esan behar balde emaden ni titarei gabe egiten dut. Titareri gabe. Bai. Titarea zertarako da, ez pintxatzeko, ez? Titarea hortarako. Eta ondo bultzatzeko tela gogorra baldin bada. Aurreneko lana, pentsatzen dut, Aria preparatu eta... Ostorratzean sartzea, ez da? Sartu, bai. Eta horrek badu misterioa, Ez ere ez dut horrek ikusten. A ber. Trukorik badago? Ez. Bai, egin behar da, zulotik pasa, Julen. Bai. Esko laguntzen du horrek. Arantxa, baina gurekin ez izan hain zorrotza, bale? Bale. Ai, atera intzaitaria. Ai,
Bai, listo. Bai? Prest. Ah! Oh! Bai, niri ere gertatu zait hori, Vale, prest. Vale. Bueno. Bueno, oain hartu behar da barrukaldetikan, Horrela. Vale. Ah, orain buelta eman da. Bai, Zaila, no? Vale. Vale. Honela. bai. Ados. Hasiko gara, horratza dagoen hortatik edo? Nahi dezuen tokitikan. Bueno, oain egiten da. Bai. Pixka bat buelta eman, pixka bat. Eta hartu behar da, aritxo bat azpitikan, Ah! eta beste Beste barrutik. aritxo bat hemen Beti. azpian, eta bestia goien. Ze pentsatu, azpian hartzen dezuen ari hori, buelta ematen danean ez dela ikusi behar josten ari zeratela. Ah, vale. Ja. Ja, bestela da, lan narratxa. Hoi da, Bueno, hau praktikatu behar dugu etxean, arantxa Bai. nahiko Bai. irakatsi digu. Bai. Guaia da gure lana. Teoria garbi daukagu, gero praktikan egia da. Bai. Dena ere Ez zaigula da ondo oso- atatzen ari. Bueno, Bueno, Ramon... Ordu batzuk pasa beharra. Ba, pixka bat, praktika pixka bat. Beste gauza Praktikatuko guztia dugu bezala. arantxa. Urrena etortzen zeaneako kriston zea martxa hartuta izan. Zuriñe, Oso ondo. zuriñe. Buelta gaitezkeiak gure lekura. Bai, Bai, zeia listo. hemen jazta, imerreko Honekin hain gero dugu. zaigu, Oso bai? ondo, eskerrik asko arantxa!